nagusi gaur Xaloa Telebistan. Xaloa Telebista egiten dugun emakumeok ere plantoa egingo dugu. Eta horrek eragina izango du gaurko programazioan. Martxoak 8 gaur ortzeguna astera goaz. Euskal Herriko emakumeok dena emango dugu greba feministan emakumeok planto leilopean mundu osoko emakumeok gure eskubideak aldarrikatuko ditugu. Xaloa Telebista egiten dugun emakumeok ere bat egin dugu greba deialdiarekin planto desberdinak eginez. Greba feministak isla izango du Euskal Herriko instituzio guztietan, emakumeek utziko dituzte eserleku ia guztiak Nafarroako parlamentuan. Emakumearen nazioarteko egunaren harira Nafarroako gobernuak adierazpen instituzionala onartu du. Iruñan eguerdiko 12etan ekitaldi politikoa izan da, arratsalderako manifestazioa dago deituta. Greba feministak 4 ardatz izango ditu, hezkuntza, kontsumoa, lana eta zaintza. Berdina saria jaso du Blanca Fernandez ikerlari feministak. Ostegun honetako albisteekin hasteko Euskal Herriko emakumeok bat egin dugu gaurko greba feministarekin. Emakumeok planto leilopean mundu osoko emakumeok gure eskubideak aldarrikatuko ditugu. Berdintasun eza eta indarkeria matxistak agerian uzteko une historikoari helduko diogu gaur emakumeok martxoaren 8 emakumeen nazioarteko egunean. Biztanleriaren erdia baino gehiago gara eta gaur Euskal Herriko historian lehen greba feministarekin bat egitera deitu gaituzte. Emakumeen eskubideen berdintasunaren eta justiziaren aldeko nazioarteko lanuztea da eta mundu osoko 70 herrialde baino gehiagok babestu dute. Euskal Herriko mugimendu feministak martxoak 8 batzordearekin elkarlanan deituriko grebari babesa eman diote Gipuzkoa, Bizkaia, Araba, Nafarroa eta Iparle Euskal Herriko ehunka elkartek azken egunetan. Emakumeok planto leilopean, emakumeok kaleak hartuko ditugu, zanpatzen eta azpiratzen gaituen sistema kapitalista, arrazista eta heteropatriarkala salatzeko. Martxoaren 8ko manifestuak emakume guztien eskubideak berdintasuna indarkeria matxistaren amaiera soldata arrakalarekin bukatzea eta etxeko lanaren duintasuna defendatuko ditu. Era berean, ordaintzen ez den lana eta zaintza gerian utzi nahi ditu mobilizazioak seme-alaben eta laguntzapeko pertsonen zaintza edo etxeko lanak esaterako. Greba deialdia ez da unitarioa, ondorioz lanuzte ezberdinak deitu dituzte martxoaren 8irako. Hego Euskal Herrian Euskal Herriko mugimendu feministak eta ELA, LAB, Steilas, SK, Hiru eta N sindikatuek besteak beste txanda bakoitzean 4 orduko lanuzteak deitu dituzte, konkretuki 11etatik 3tara eta 6etatik gaueko 10etara. Bestalde UGTek eta Komisiones Obrerasek 2 orduko lanuzteak planteatu dituzte, 11:30 ordu 1:30 eta 4etatik 6etara. CGT eta CNT sindikatuek ostera egun osoko greba egitea eskatu dute. Greba 4 esparrutan deitu dute, lanean, hezkuntzan, zaintzan eta kontsumoan. Horrela, emakumeak geldituko bagina mundua geldituko litzatekela demostratu nahi dugu. Eta Xaloa Telebista egiten dugun emakumeok ere greba deialdiarekin bat egin dugu lanuzteak eginez. Euskal Herrian 1 bat pasa emakume daude gaur mobilizazioetara deituta. Tartean dira euskarazko komunikabidetako andreak eta horietako askok egingo dugu bat mugimendu feministak deitu duen grebarekin. Xaloa Telebista egiten dugun emakume guztiek plantua egingo dugu gaur eta horrek eragina izango du eguneko programazioan. Albistegian gaurko greba egunak utzitako irudiak eta albisteak izango dira nagusi. Eta gaurko greba feministak isla utziko du Euskal Herriko instituzio eta Nafarroako parlamentuan ia eserleku guztiak utzik geratu dira.
Ia erabatekoa izango da gaur greba feministak Euskal Herriko erakundetan izango duen erantzuna. EH Bilduko, Alduguko, Geroa Baiko, PSN-eko eta Ezkerrako emakumeak ez dira euren lanpostotara joango greba deialdiarekin bat eginez. PPek eta UPNek ez dute zer egingo. Ainhoa Aznarez, Nafarroako Parlamentuko presidentak azpimarratu du instituzioek bat egin behar dutela mugimendu feministarekin. Aznarezek ezinbestekotzat jo du mugimendu feministak azken hamarkadetan mahai gainean ipinitako aldarrikapenak instituzioetan lantzea. Maria Solana gobernuko bozeramaleak ere greba deialdiarekin bat egin du. Feminismoak politikagintzari egin dizkion eta egiten dizkion ekarpenak aintzat hartzea da gobernuaren erronka nagusietako bat Solanaren iritziz. Nafarroako parlamentuak ez du osoko bilkura bertan bera utzi. Eta instituzioekin jarraituz eta emakumeen nazioarteko egunaren harira Nafarroako gobernuak adierazpen instituzionala onartu du. Emakumeen nazioarteko egunaren baita Nafarroako gobernuak adierazpen instituzionala onartu du. Genero berdintasuna eskubide eta bete behar bat da bere burua demokratikotzat duen gizarte ororentzat. Nafarroako gobernuak horrela uste du eta hildo horretan gaur martxoak 8 emakumeen nazioarteko eguna delarik berretsi nahi du konpromisoa duela berdintasun politikak bultzatzeko. Izan ere, egungo egoera honetan oraindik ere badira barneko zein kanpoko zenbat oztopo emakumeek gizartean, ekonomian, lanean eta politikan duten parte hartzea ikusezin bihurtu eta aintzat hartzen ez dutenak. Nafarroako gobernuak bere egiten ditu greba feministan berdintasunaren, emakumeen eskubideen eta ondorioz justizia sozialaren alde plazaratu diren aldarrikapenak. Helburua da emakumeen lan guztia agerian jartzea eta emakume izate soiagatik jasaten ditugun desberdinkeriak, genero diskriminazioa eta indarkeria deuseztatzea. Erabat hildo horretakoak dira Nafarroako berdintasunerako institutuaren eguneroko lana eta erakunde horrek gauzatzen dituen proiektuak. Baita Nafarroako gobernu osoan zeharkakotasunez bultzatu eta garatzen ari den berdintasunezko politika publikoa ere. Emakumeak haurtzarotik ahalduntzea ardatz nagusietako bat izan behar da berdintasuna lortzeko eta horregatik foru gobernua konpromiso hartu du estandarrak eraginkortasunez ezartzeko behar diren politika, programa eta zerbitzuak egiteko Nafarroako emakumeetan eskentzat onuragarri gerta daitezen. Alduntzea prozesu banakakoa da eta aldi berean kolektiboa. Eta horixe azpimarratu du Nafarroako gobernuak lehen aldiz martxoaren 8 dela eta aurten abiarazi duen egizu izeneko sentsibilizazio kanpainan. Kanpaina honen xedea da balio sozialen transformazio prozesu bat sustatzea, erreferentzia eredu estereotipatuak gaindituz eta herritar guztien aldekotasunarekin espektiba positiboak sortuz emakumeen lidergo eta parte hartze erreala lortzeko. Guztiok ere moldatzen baitugu bizit dugun gizarte hau. Gainera, Nafarroako gobernua lanean ari da jada Nafarroako emakume eta gizonen berdintasunerako foru legerako proiektuarekin. Foru lege horrek generoko ikuspegi eta zeharkakotasuna ezarriko ditu politika publiko orokorren korronte nagusi gisa. Halaber, herritarrak osoki inplikatuko ditu emakumeen autonomia eta parte hartzea aktiboa sustatzeko lanean aurrera bidea atera ezina izan dadin. Nafarroako gobernua tinko ari da berdintasunezko aurrera bide hori gauza dadin sinesmen eta irmotasun osoz. Halaber, gainerako erakundei eta gizarteari bere osotasunean dei egiten die martxoaren 8 honetara bildu daitezen emakumeen lana bistaratzeko mundu mailako aldarrikapen eguna baita, hain zuzen ere arlo publiko zein pribatuan benetako berdintasuna erreklamatzeko, bizi dugu mundu hau eta emakumeen bizitza eraldatzeko desberdinkeriekin, diskriminazioarekin eta genero indarkeriarekin bukatzeko eta emakume guztientzako eskubideak aldarrikatzeko. Eta Iruñan eguerdiko 12etan ekitaldi politikoa izan da. Arratsaldean berriz, arratsaldeko 8etan hain zuzen ere Gaztelu plazatik manifestazioa abiatuko da. Martxoak 8 hasi bezain pronto heltze jotzea egin dute Iruñan Nabarreriatik abiatuta. Goizeko 8etan pikete informatiboak egin dira Nabarreriatik hasita eta eguerdiko 12etan ekitaldi politikoa izan da Sarasate pasealekuan. Ondotik, bazkari autogestionatua izan da. Egunari bukaera emateko manifestazioa dago antolatua arratsaldeko 8etan Gaztelu plazatik abiatuta. Urtera bezala eta martxoaren 8a itzakitzat hartuz, emakumeok ditugun aliantzak azpimarratu nahi ditugu mugimendu feministatik. Gure eskubideak defendatzeko
eta gure borroka anitzak aurrera eramateko giltza baitira. Baina batez ere, gu, hemen, greba feminista hau egiten egotea posible egin zuten emakume oro omendu nahi dugu. Aurten, emakume guztiak greba feminista egitera deituak gaude. Mota honetako greba egiten den lehenengo aldia izanik, ez ditugu ia aurrerakirik. Dena gainditzea helburutzat duen borroka batez subjektu aktiboa gara gu, emakumeok. Momentu historiko baten lekukoa gara, eta ez hori bakarrik. Momentu historiko baten parte gara. Gu ere, baikara kalera atera eta greba sustatu dugunak. Izan zirelako gara eta garelako izanen dira etorkizuneko feministak. Bai, gaur martxoaren 8 egun historikoa izaten ari da. Datu batzuk ematearren, Nafarroako lurralde osoan ari gara greban. 40 auzo eta herri baino gehiagotan antolatu dira asanbladak. Gaur, asko dugu borrokatzeko, baina baita ospatzeko ere. Prozesu honi esker, aurretik zegoen mugimendu feminista indar berritu da. Aliantza berriak sortu ditugu gure artean. Belaunaldi ezberdinen arteko sareak egin dira, eta jatorri eta ideologia ezberdinetako emakumeok batu gara greba feminista antolatzeko. Mila esker eta zorionak. Gaurko eguna prestatzen ibili zareten guztioi. Goiz hasi da greba. Gaubeko 12 egindako kazerola aurreikusi gabeko arrakasta izan zen. Goizean, piketetan ibili gara Iruña herriko auzo eta herri guztietan. Institutoetan ere, ikasleek lan handia egin dute gaur greba feminista egin ahal izateko. Eta mobilizazio honetan, milaka eta milaka eta milaka emakume bildu gara. Zorionak! Baina gaur ez dugu partaidetza zenbakitan eta gunekoetan neurtuko. Greba egiteko modu ezberdinak aintzat hartuko ditugu. Guztiak beharrezkoak baikara. Keinu, ekintza, hitz bakoitzak balio handia du. Horregatik, greba egiteko modu ohikoak gainditu ditugu. Gure aniztasunean elkar ulertzen garelako. Borroka feministarekin bat egiteko modu eta gaitasun ezberdinak ditugulako. Gaur hemen, egoteko arrazoiak asko dira, baina batez ere, gu gabe, mundua, sostengatzen ez dela demostratu nahi dugu. Produzitzeari, zaintzeari eta kontsumitzeari usten badiogu, sistema hau erortzen dela ikusarazi nahi dugu. Hemen gaude sistema zapaltzaile honek ezartzen digun indarkeri mota ezberdinekin naskatuak gaudelako. Hemen gaude sistema heteropatriarkalari eta honen sostengu den kapitalismoari aurre egin nahi diogulako. Eta gure autonomia erdigunean jarriko dituen bizi eredu baten alde borroka dezagun. Elkarrekin eta indartsu lortuko dugu guztiok greba feministaran.
Hezkuntza, kontsumoa, lan produktiboa eta zaintza horiek dira greba feministaren lau ardatzak. Hala emakumeek planto egitea dute xede Nafarroako martxoaren 8ko koordinakundeak adierazi duenez. Lan produktiboari dagokionez 4 orduko bi lanuzte egitera deitu du koordinakundeak hainbat sindikaturen babesarekin. ELA, LAB, Estela, SSK eta 3. Goizez 11etatik 3etara eta arratsaldez 6etatik 10etara. Bestalde, CGTek eta CNTek 24 orduko grebarako deialdia zabaldu dute. Denek, emakumei zuzendu diete deialdia. Komisiones Obrerasek eta UGTek aldiz 2 orduko lanuzte eginen dute txanda bakoitzeko. Gizonen eta emakumeen greba deitu nahi dute, naiz eta mugimendu feministak emakumeentzako deialdia egin. Alde batetik, enpleguaren ardatzean lan merkatuan emakumeek dugun prekarizazio bortitza eta lan baldintzak kaskarrak direla salatuko dugu. Zaintzari ere arreta emango diogu. Planto eginda gure bizitzetan zaintzak duen balio ikusteraztea izango da helburu nagusia. Horrez gain kontsumo grebara ere deitu dute, eredu kapitalista eta heteropatriarkal honek suntsitzen gaituelako. Gure gorputzak objektu gisa saltzen ditu, emakumeak esplotatzen ditu lan prekarioetan eta natura xahutzen du. Eta azkenik hezkuntzan ere mira jarri dute. Hezkuntzan ereiten delako etorkizuneko jendartea. Eta emakumeen egunaren harira eta berdintasuna lortzeko bidean berdina saria jaso du Blanca Fernández ikerlari feministak. Nafarroako lehendakari Uxu Barkosen eskutik jaso du berdina saria Blanca Fernández ikerlari sozialak. Barkosek nabarmendu du emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna lortzeko konpromisoak zedarritu duela haren bizi ibilbidea. Nafarroako jauregiko tronuaren aretoan egin dute ekitaldi instituzionala eta bertan saridunak eta lehendakariak ez ezik, herritarrekiko eta erakundekiko harremanetako kontseilari Ana Oiok eta Nafarroako parlamentuko lehendakaria Ainhoa Aznarezek ere parte hartu dute. Nafarroako gobernuak aurten sortu du berdina saria, aitortza publikoa egiteko gizonen eta emakumeen arteko berdintasuna sustatzeko ekintzak egiten dituztenei. Oiok gogora ekarri du bide luzea dagoela alorrean eta garrantzitsuak direla halako keinuak. Fernández Bigeraren abutagaitza Iruñeko IPES elkarteak aurkeztu zuen eta nazioarteko 26 pertsona ezaguren babesa izan du. Saritua hain zuzen emakumearen eta feminismoaren inguruko ikerketan nabarmendu den elkartearen sortzaileetakoa da. Haren aktivismo eta militantzia feminista nabarmendu ditu gobernuak feminismoaren aintzindarietako bat izan delako oraipatuz. Hain zuzen ere, IPESeko sortzaile moduan elkarte honen genero hildoa bultzatu zuen eta teoria feministen ikerketa eta zabalgundea, generoaren, emakumeen historiaren, emakumeen bistaratzean eta emakumeek zientzia munduan egin dituzten ekarpenen edapenean ere lan handia egindakoa da. Nafarroako Unibertsitate Publikoan ere nabarmentzeko moduko lana egin du gizon eta emakumeen berdintasunean lagunduz. Eta hauxe izan da martxoaren 8 honek utzi diguna. Bertzerik ez, mila esker zuen arretagatik. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.